Kaixo, Katisa. Arratxaldeon. Zarrotu da zai. Hemen txe. Bueno, zer moduz, Katisa, ongi? Primeran. Bai, ezta? Bai, posik. Bai, gaur gainera elkarren izan zara liburuarekin, ezta? Okerrezko lima gaue? Bueno, gaur ez, baina egun askotan ibili naiz liburu aurkezten gora eta bera. Eta sinatzen, eta... Bai. Eta harrera, ongi? Harrera ona izan du? Momentuz, ondo, momentuz posik. Ikus ezagun. Bueno, novela bat argitaratzen diren garaiak beti dira pozezko garaiak pentsatzen dugu, ezta? Bai, ospatzekoak. Zeia lana eginda dago, orduan orain, ospatu eta gogoz plazaratu, eta... Bueno, idatzita badago, nik ja ezin dut gehiago egin, beraz. Berri Zentauro, du izena zure azken novelak. Zergatik Berri Zentauro? Bueno, hor dago Zentauroaren irudia, nahasketa, gizona, zaldia, zer da, ez? Ez dago argi zer den, eta nahasketa horren baitan edo sortzen da historia guztia. Hemen ikusten dugu azala, ez da? Geroxiago hitz egingo dugu gehiago hortaz, baina benetan potentea da, eh? Bai. Badu holako nahasketa polit bat? Bai. Dona Salama deitzen den argazkilari gazte baten lana kolaz modukoa da, eta bai, oso pozik nago beran. Bai, azala aukeratzearena ere noski konpromiso handi izango da, asko pentsatzen den gauza bat. Bada lana, bai. Bai izenburua, ze hori ere ez dut izaten argi, amaiera arte, eta baita azala, Azala oso importantea da, liburu denda batean sartzen gara, eta niretzat behintzat bada zerbait importantea, eta begiz jo behar gaituena. Begitik sartzen da. Kasu honetan ere oso amaieran jarri diozu izenburua, zure novelari. Bai, oso amaieran eta asko pentsatuta gero. Bai, eta asko kontsultatuta gero, eta bai. Zeukan beste izenburu bat iaia azken momentura arte. Katisa, Berri Zentauro, zer kontatu nahi izan duzu bertan? Etorkizunera joan naiz, eta etorkizunaren inguruan pentsatu nahi nuen, imaginatu, zer ikusiko ote duten gure seme-alabek, gaur egungo umeek, zer nolako etorkizuna utziko diegun, zer nolako mundua, ez? Eta horren baitan, teknologiak nola ingo duen aurrera, nola eragingo duen gure bizitzetan, gure harremanetan, eta beste hainbat gauza ere bai. Etorkizun horretan agertuko da Mary Wollstonecraft. Bai, iraganeko pertsonai bada, berez, baina etorkizun horretara ere ekarri dut, realitate virtualaren bitartez. Mary Wollstonecraft izan zen 18. mendeko pentsalari bat, idazle bat, filosofo bat, feministatzat ere hartu daitekena, emakumeen aldeko hainbat idazki egin zituenak, Frantziako iraultza bizi izan zuena, naiz eta bera inglesa izan Parisera bidaiatu zuen, eta han iraultzaren parte edo kronista hobe esan da, izan zen, eta pertsonai hura ere berreskuratu nahi nuen, eta kokatu egin dut, non eta etorkizunean kokatuta dagoen istorio batean, ez da? Kati, orduan esan nahi du zientzia fikziotik baduela honek pixkat? Bai, badu, nik irudikatzen dut etorkizuna, irudikatzen dut teknologia bat oraindik garatuta ez dagoena, eta hor, eskatu dit, zientzia fikzioak ematen dituen tresna batzuk, ez da erabateko zientzia fikziozko istorio bat, baina baditu, formula horretatik zenbait gauza. Dena zure imaginazioa da, Katisa. Liburua, dena, zuk imaginatzen duzu, hemendikan urte batzutara horrela izango dela eta bota. Ez baina adituen laguntza izan dik, Bai, hori ere bai. Elkarrizketa batean irakurri zioak, realitate virtualaz dakitenei hori da. jazarpen egin diezula informazio eski. Bai, gutxi gara bera horrela esan daiteke. Noski ez dugu imaginatzen inongo oinarririk gabe. Nik oinarria bilatzen dut, eta oinarri hori ezagututa, gora egiten dut, ez? Hor erabiltzen dudalan ere imaginazioa. Baina ikertu egin dut. Zer dago gaur egun, ze teknologia garatzen ari dira, zer nolako gauzak daude, oraindik erabiltzen ez ditugunak, baina posible izango direnak hemendik urte batzutara. Hori guztiak dauka oinarri nahiko errealista bat. Realitate virtuala, Mary Wollstonecraft, iragana, etorkizuna, hor egin duzu zure nasketa hori, irakurri dutenek, zure gertukoek, zer esan dute edo zer esan dizute? Gertukoenek zer esango dute, ez? Asko gustatu zaila. Horiek dira normalean zintzoenak. Bai, baina ez, momentuz harrera ona sumatu dut, historio originala dela, agian ez zutela espero nigandik horrelako zerbait, aurreko liburuarekin konparatuta alde desente dagoelako, baina momentuz mondo guztia pozik dagoela, pentsatzen dut. Egia da, badagoela galako salto bat, ez da? Betiko fanekala ere, betiko Katisa topatuko dute?
Ez dakit fanik dudan edo betiko fanik dudan, egia esan da. Nik uste dut, naiz eta generoa desberdina izan, eta etorkizunean kokatutako historio bat izan, badaudela hor gai batzuk, nire betiko gaiak direnak, eta badago estilo bat ere, nire betiko estiloa dela, ezin dudalako beste modu batean idatzi. Nik modu batean dakit idazten, eta horretan aritu nahi oraingoan ere. Zuk esan duzu, mundu guztiak esan dizula oso ongi dagoela, baina niri gauza bat ditzait gehiagik gustatu, eta horiek ere esan egin barria. Entzun dut, zure liburuan jartzen duzula, betaurreko virtualakin posible izango dela mendik urte batzutara entzun ongi Aitor, sexua praktikatzea inorrukitu gabe. Hori ezin aldatu, Katixa. Ikusten? Ez da bakarrik betaurrekoekin bakarrik hori izango litzateke porno antzeko bat, 3 dimentsiotan, ez? Hori baino gehiago da traje oso bat jantzita. Bai? Bai, sentitu dezakezu bestearen lastana, bestearen ukimena, eta bar. Eta mina ere, bai, ez da? Zuk pentsatzen duzu horrela izango dela, edo eguste duzu hori lortuko dela? Adituei galdetu aldizu horretaz. Hori adituei galdetu diet, eta hori posible da gaur egun. Teknologia hori existitzen da egun. Existitzen da? Bai. Pelikuletan ikusi dugu. Pelikuletan ikusi dugu. Eta probatu ez duzu egin, ez da? Ezin izan dut probatu. Probatuko nuke. Bestela probatu. Ze protagonista zalea da, ez da? Hori da, zalea baino gehiago, agian, incluso adiktoa. Gure protagonista bihurtu da sexu mota honetara, adiktoa egin da. Egunero zerbait berria ikasten jo, Aitor. Zerbait berria. Errealitate virtualari buruz ari gara, zergatik erakarri zaitu gai honek, edo zerk erakartzen zaitu hortik? Ez da zaletasun teknologiko batengatik, gehiago da imaginaziotik daukanagatik, ez? Errealitate virtualan oraino den errealitatea, ez? Zerbait benetan sentitzen ari bagara, gure sentzumenak benetan engainatzen baditugu, gure burmuina engainatzen badugu, hori ez alda erreala, ez? Beraz, muga hor ez dago argi eta oso interesgarria egiten zait, ez? Gauza bera imaginazioarekin, ez? Zergatik imaginatzen duguna ez da erreala, ez? Olentzero ez da erreala, ume txikientzako bada erreala, ez? Eta baditu efektuak bizitza errealean. Beraz, muga hori beti, bai fikzioa eta errealitatea artean bezala, imaginazio eta erreala dena, edo virtuala dena, edo fisikoa dena, hor, non dagoen muga oso interesgarria iruditzen zait, ze ez da ematen duen bezain argia. Eta, Katixa, Berri Zentauro liburuan ikusiko dugun, irakurriko dugun etorkizuna, zer da, utopia bat edo distopia bat da? Ez bata ez bestea, esango nuke. Baditu gauza batzuk utopiko xamarrak direnak, adibidez, minbizia sendatu egin da, edo hein handi batean sendatu egin da, urrengo hamarkadetan badago, iraultza fiskal bat egin da, eman da, eta zergako beto banatu dira, aberastasuna beto banatu. Bai, baina baditu beste gauza batzuk, batez ere inguru giroarekin lotutakoak, hor okerrago, ilunago irudikatu dute etorkizuna, beti ere errealismoaren mesedetan, ez? Ematen du, eta seinale guztiek ala diote, horretaz ere hitz egin duzu orain, horretan olako inflexio puntu batzuk pasatuta daudela eta gauza batzuk inevitableak izango direla, ez? Noraino izango diren benetan hain larriak edo ez, hori ez dakigu oraindik, baina zeo zer txarra gertatuko dela eta gertatzen ari dela ja, hori nahiko argi dago. Oso ongi saltzen ari zara zure liburua. Ditzen zait Julio Verne utzi eta... Julio Verne eta urrengo liburuan irea. Bai, Katixa. Oso interesgarria, bai, benetan. Bai, nire kurrikulumean jartzeko moduko. Hoixe, oso ongi. Berri Zentauro novela, Katixa Agirren novelari buruz ari gara berarekin hizketan, liburuan nori zuzendua, dagoela esango zenuke, irakurle helduari, gazteari... Heldu edo gazteari, bai. Gazteek behar bada errealitate virtualarena... Gehiago... Gu baino masiatuago daukate gainen, ez da? Guk baino esan duzu, bueno, segi. Gu bezalako gaztei zuzendutako... Zuzendua, oso ondo. Ikasle jendeak eta irakurtzen ditu zure liburuak. Gutxi batzuek esan dut. Eguneroko harremana duzu ikasle jendeakin, irakasle zarelako, da? Bai, bai. Noiz hemen gertatu izan zait, nire liburuarekin tortzea sinatzeko eta bar, baina ez askotan, ez? Eta fede honez egindakoak dira, ez dira... Ez dut inoiz pentsatu kontrakorik. Ez duzu kontrakorik. Jendia xorrosa raimuna. Zeo zertaz enteratzen bazara, bixatu, mesedez. Nire kontu. Katixa, lehen azala aipatzen hasi gara, baina egia da, azalak baduela dagoeneko bere historioa. Hor Instagramera igo zen, eta zerbait gertatu zen. Zentsuratu egin zuten. Hori da, hemen ikusten dugun bezala, titiburu bat agertzen zen, eta ura ezin da agertu Instagramen eta Facebooken. Beraien politika hori da, titibururik ez, emakumeen titibururik ez. Eta egia esan da, nik banekien buruan neukan, baina iruditu zitzaidan, hain irudi artistikoa izan da, eta titiburua ere hain detaile niminoa izan da,
etzela ezer gertatuko, baina bai, berehala agertu zitzaidan mezu hori, esanez, kendu egin zutela irudia, beren politika urratzen zuelako. Eta elegiterik edo aurkeztu alditeke, edo alegindu altzinen, ez? Ba, nintzen alegindu, zer badakite arau txatxu hori daukatela, eta ez zegoela ezer egiterik, beraz, bueno. Eta bestela, azalaren historioa zein da? Nondik aukeratu duzu enborraren irudia? Kolas bat da, ez artista batek egindako kolas bat, Dona Salama deitzen den artista gazte batek egindakoa, eta argazkiekin kolasak egiten du, asko gustatzen zait, eta kolasaren ideia hori oso ondo zetorkion liburuari. Eta hori ere, buelta asko eman ondoren aukeratutakoa, ez da, lehen esan diguzun bezala? Desente, bai. Gainera nik ez dauka, nien naiz oso ona gauza horietarako. Jendea oso ideia argia daukana eta esaten diena, hau nahi dut, nien naiz hain ez daukate imaginazio mota hori. Eta orduan, bueno, sortea izan nuen, topatu nuela artista honen lana eta oso ondo egokitzen zitzaiola. Katixa, zentsuraz hitz egin dugu, liburu honetan autozentsurarik egon da? Konstienteki nek esango nuke ezetz, baina inkonstienteki auskalo, ez da? Hala ere nik uste dut dela nire libururik askeena. Bai? Bai, nahi izan dudana egin dut eta pentsatzen ja baditu liburu batzuk publikatuta, ja gauza batzuk demostratu ditut, ja ez dut gehiago, gian bai, baina ez hainbeste, ez dut hainbeste demostratu behar, orain gehiago da, disfrutatzeko tenorea eta nik nahi dudana egiteko momentua. Bai, beraz, gozamenarekin dauka lotura gehiago, amek ez dute liburuak arrakasta handia izan zuen. Horrek ez dizu zamarik, ez dizu erantzunkizun, itxatxirik erantzen? Ez gehiegi, zenik arrakasta delako hori bizi izan dut naturaltasunez eta lasaitasunez. Eta pentsatuz, sortea izan dut, holako karambola batzuk gertatu dira, ez direnak zertan berriz gertatu behar. Beraz, ez da hori nire helburua, ez da errepikatzea hori. Badakit kasualitateak asko jokatu dela hor, orduan. Idazten dudan bitartean disfrutatzea, nik nahi dudana kontatzea, nik nahi dudana egitea. Amek ez dute aipatu dugu, datorren urtean zine pantailetan ikusiko omen dugu? Bai, ondo bidean, erroaje hasiko da, oraindik ez da hasi, baina badago proiektua, badago ideia, eta badago zuzendari bat, nik asko miresten dudan zine zuzendari bat, Marc Pol izeneko zuzendari katalana, eta bere esku dago, eta aurrera doa, poliki, ze zineman dena doa oso astiro, baina badoa. Eta ze notizia ona, ez da oso notizia ona da. Zerbait aurreratu dezakezu? Nolakoa izango da filma hori? Nik irakurri dut gidoia, nik ez dute parte hartu gidoian, baina pasatu diate irakurtzeko. Ez dira asko aldendu nobelatik, gauzatxo batzuk badirela berria, adaptatu behar delako, baina oso gustora irakurri den gidoia da, eta pentsatzen dut oso pelikula ona izango dela. Eta ez zenuke parte hartuko pelikula horretan, Katixa? Aktore bezala, zergatik ez? Bueno, kameo bat edo. Hori da, kameo txiki bat. Kameo bat egingo nuke gustora bai. Beira, horregatik, ez da txarra. Edo etorkizun batean pelikuletako gidoiak idazten ikusten duzu zure burua, edo ez, beste arlo bat da. Beste arlo bat da, baina nik baneukan gaztetan gidoilaria izan nahi nuen. Eta ez idazlea. Nik uste nuen idazlea izatea oso gauza zaila izango zela, eta gidoilaria izatea, zela lanbide bat. Eta gero deskubritu nuen, gidoilaria izatea nahiko zaila zela, eta aldiz idaztea nire etxean nahiko erraza, ez? Orduan, hortik bideratu nuen nire karrera edo, baina gidoilaria izaterena beti izan dut hor buruan eta gauzatxo batzuk egin ditut, eta zergatik ez, bizitzaren erdibidean gaude oraindik, ez? Hori ari nintzaion esaten hartan hori, eta oraindik sorpresak etorriko dira.